Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur asteartea ekainak 18 elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Laura Apeztegia etorriko da. La Vuelta al Mundo en 80 vidas proiektuaren inguruan hitz egitera. Baina honekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1822an, esklaboen matxinada prestatzen ari ziren zenbait herritar atxilotu zituzten Amerikako Estatu Batuetan. Urte batzuk geroago, 1976an, Etxarri Aranazen 5 lagun hil ziren Espainiako militarrek mendian utzitako lehergailu batek eztanda eginda. Egun berean, baina 1978an, arrazakeriaren aurka milaka lagun atera ziren kalera Londresen. Eta bukatzeko 2018an, transexualitatea buruko gaixotasunen zerrendatik atera zuen Osasunaren Munduko Erakundeak. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Osasun zerbitzu publikoa defendatu murrizketarik ez lelopean elkartaratzea eginda Elizondoko Osasun Etxearen aintzinean, Baztango EH Bilduk deitua. Nafarroko hidrogeno berdeko elektrolizagailuaren prototipo handiena bisitatu du Nafarroko lehendakariak. Nafarra osorik diseinatu eta mihiztatu dena. Irunberrin instalatutako aparatua aurrerapen handia da energia iturrigarri bat lortzeko bidean. Nafarroko gobernuak babes ofizialeko 50 etxe bizitza amaitu ditu Arrosadia auzoan, salerosketarako 178 etxe bizitzako sustapen baten azken fasea. Nazio Batuek planetaren iraunkortasunerako ezarritako 17 helburuekin konpromiso soziala sustatzeko kanpaina abiatu du Foru Gobernuak. Herritarrek udal zaingoaren aurrean online salaketak aurkeztu ahal izango dituzte ebasketa, kalte galera edo lapurragatik bulego fisikoetara joan beharri gabe. Sanferminetako dekalogoa jaiak segurtasunez gozatzeko beharrezkoa dena. Sanfermin jaietan Iruña bisitatuko dutenei zuzendua. Triptikoa txupinazorako edo entzierrotarako arauak eta aholkuak biltzen ditu. Kulturizan ekimenaren 2. edizioak musika eta dantza tradizionalen inguruko tailerrak, hitzaldiak eta ikuskizunak eskainiko ditu 13 herritan. Errepasatu ezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, Eguratz Zabaletako izenda ezinak eta Biarraren higietan liburuen aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Raquel Pardo Perez Eguratz Zabaletako izenda ezinak liburuaren egilea eta Maili Sarasua Laskarai Biarraren higietan liburuaren idazlea haien liburuak aurkezten izango dira Karrikirin, arratsaldeko 7etan. Ostegunean, Kerobia taldearen kontzertua egongo da Oko Andra Maria plazan. Kantu eta hitza musika zikloan Kerobia taldeak kontzertu akustikoa eginen du. Sarrera librea izanen da lekuak bete arte. Arratsaldeko 8etan hasiko da kontzertua. Taldeak 2024an data gutxi batzuk eskainiko ditu Euskal Herrian eta estatutik barna, eta Iruñekoa izango da horietako bat. Ostiralean alde batetik, Itzalen tektonika eta Galbaea liburuen aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Itxaron Bordak bere azken lana Itzalen tektonika aurkeztuko du, eta Gotzon Barandiaranek Galbaea. Karrikiri elkartean arratsaldeko 7etan izanen da. Beste alde batetik, Hor taldearen kontzertua egongo da Zaldiko Maldikon. Hor taldeak kontzertua egingo du Zaldiko Maldiko elkartean. Ahotsa, teklatua eta kontrabasoaren doinuak arratsaldeko 8:00 Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian,
2030erako C hepatitisaren birusak eragindako infekzioa desagerrarazi nahi du Nafarroak. Tratamenduek 89% murriztu dituzte kasuak azken 10 urteetan. 2023an 20 infekzio aktibo berri detektatu ziren erkidegoan, 2019koaren erdia. Osasun publikoaren arabera 100 pertsona inguru diagnostikatu gabe daude. Argazki nagusian, gonbidatu talde batek elektrolizagailuaren funtzionamenduari buruzko azalpenak entzuten. Titularrean Nafarroan egindako elektrolizagailuaren prototipoa. Hori koloreko berrietan, batetik saria AEB-etan Tafaier batentzat. Bestetik 400 euroko laguntza kultura bonuarekin. Jarraian, 4 film luzeren proiektuen bultzatzea. Eskuineko berrietan alde batetik Pedro Baratoren hitzetan bukatu da elikagaiak prezio irrigarrian saltzea. Beste alde batetik monarkiaren aldeko adierazpen bat atzera bota du Foru Parlamentuak. Jarraian, Erkeren krisiak gora egin du goi-karguek Junckerasen erreleboa eskatu ostean. Bukatzeko Eurokopa 2024 atalean, alde batetik Frantziak irabazten du, baina erresistentzia aurkitzen du Austrian. Bestetik, Mbappe eta beste futbolari galiar batzuk ultraeskuindarraren aurka. Diario de Navarraren titular nagusian, poliziaren ikerketa batek ohartarazi du nerabeek eragindako delinkuentziak gora egin duela Nafarroan. Atxilotuaren profil nagusia, arretarik gabeko adingabea eta droga arazoak dituena da. Argazki nagusian, lehenik eta behin, forma zilindrikoarekin hidrogeno berdeko elektrolizagailuaren prototipoa, atzo Irunberrin aurkeztua. Titularrean hidrogeno berdearentzako mugarria. Nordesek Irunberrin duen lantegian Espainian dagoen elektrolizatzaile handiena dago. Eskuineko berrietan alde batetik bandera urdina atzeratu da Aiozen, dei efektuaren beldur. Bestetik, txosten baten arabera tokiko egunkariak fidagarrienak dira. Jarraian, txerri haragi europarrari muga zergak jartzeko asmoa du Txinak. Goiko berrietan, batetik internet bidezko salaketak udaltzaingoan. Bestetik, Macron, 10. marka gorritxoa 40 urtean. Bukatzeko, pilotariek ez dute nahi seten bidez kontatzea. Gara egunkariaren titular nagusian, Netanyahuk bere gerra kabinetea desegindu. Neurriak gobernuko ministro ultraeskuindarrek botere gehiago berenganatzea saiestu nahi dutenak, ez dakar inolako aldaketarik Israelek palestinar herritarrei ezartzen dien infernuan. Argazki nagusian, Emmanuel Brisson errepublikanoa atzo Baionan. Titularrean, eskuineko 2 hautagai aurrez aurre 6. barrutian. Les Republicains alderdiaren barruan sortu den lizkarrak errepublikanoen parte baten eta Rasenbelt nazionalen artean 61 hautagaitza bateratu aurkeztea ekarri du. Gehienak Le Penen alderdiaren aitzindaritzarekin. Artefaktua atalean, Otano erortzen da, eta berarekin unionismoaren marra gorria. 1986ko ekainaren 18an Javier Otanok kargo guztien dimisioa iragarri zuen. Beheko berrietan, alde batetik Iñaki Irriondoren analisia dugu. Omenaldia Urkulluri eta itxaronaldi luzea Pradalesi izenburupean. Beste alde batetik, hainbat pilotarik Espainia eta Frantziarekin joateari uko egin diote. Azkenik, Beltran Espainiako Estatuko Nazioarteko Amnistiaren zuzendariaren hitzetan, berroneratze baterako lehenik Mozal legea. Berriaren argazki nagusian Silvia Federizi pentsalari feminista dugu. Honen hitzetan, emakumeak dira borroka oso handi baten subjektu kualifikatuena. Federiziren ustez, sistema kapitalista eta patriarkala bizitza suntsitzen ari da, eta mugimendu feminista ezinbestekoa da aurre egiteko. Beheko argazkian, Nafarroako gobernuaren trabak salatu zituzten atzo Oibarren. Titularrean, D ereduko aur eskola eskatu dute Oibarren. Erdiko berrian, erdiko errolda, eskubideak lotzeko bidea harresi bilakatuta. Hego Euskal Herrian bizilekua agirirekin frogatu ezin dutenek zailtasun handiak izaten dituzte oinarrizko zerbitzuak izateko, eta kasu askotan ukatu ere egiten zaizkie. Ezkerreko berrietan, alde batetik, emisio gutxiko eremua indarrean Bilbon.
Beste alde batetik, Frantziako asamblearako hautagaitza gutxiago izanen dira Ipar Euskal Herrian. Jarraian, Pello Bilbaoen hitzetan, Esloveniako garaipenari jarraipena eman nahi diot Frantziako turrean. Bukatzeko, amets egindako Araba euskaraz. Arabako ikastolen jaien antolatzaileak oso pozik agertu dira Oiongo San Bizente ikastolaren alde elkartu zen jendentzarengatik. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Hezkuntza Departamentua Oibarren euskarazko haur-eskola zabaltzeko trabak jartzen ari dela salatu dute. 10 familiak haien bat eta 3 urte arteko seme-alabak D ereduan aurre matrikulatu dituzte, baina Jimenoren departamentuak euskarazko lerroa zabaltzeko baimena ukatu du. Hala salatu dute hainbat herritarrek eta eragilek herriko plazan. Eskuineko berrietan, alde batetik, gaur itzuliko dira txistulari eta gaitarien dantzaldiak Gazteluko plazara. Ekainaren 18an abiatuko dira dantzaldiak eta irailaren 19 arte egingo dira, aste arte eta ostegunetan. San Ferminetan etenaldia egingo dute eta berriz ere abuztuaren 20an ekingo diote. Beste alde batetik, Aiozko urtegiak ez du bandera urdina izango 2025 arte. Erakartze efektuaren beldur izendapena atzeratzea erabaki du Gesalaz Ibarreko udalak Lerateko kontzejuak hala eskatuta. Leratik iritzi dio gehiago landu behar direla hiri segurtasunaren eta bisiten kudeaketaren alderdiak. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, giro nahasiagoa eta ezegonkorragoa izango dugu. Zerua erdi mailako hodei eta goi hodei desiente izango dira, eta egunaren bigarren partean bereziki zerua estalita utziko dute. Horrekin batera, zaparradak botako ditu, batez ere eguerditik aurrera, eta zaparrada horiek mardulak eta trumoitxoak izan daitezke arratsaldean, eta baliteke txingorra egitea. Tenperatura maksimoek ere behera egingo dute ia leku guztietan. Nafarroa hegoaldean jeistera ez da oso nabarmena izango. Haizea oso aldakor ibiliko da. Goizaldean mendebaldetik joko du ipar partean zakar samar eta gainerako orduetan iparraldekoa nagusituko da. Hegoaldean litekeena da hego haizea ibiltzea hasieran eta arratsaldean berriz iparraldekoa. Asteazkenean hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira eta ezegonkortasun apur bat ere izango da. Goizean ostarteak zabalak izango dira eta giroa eguzkitsua. Arratsaldean aldiz bero hodeiak agertzen hasiko dira eta zaparrada trumoitxoak bota ditzake, baina probabilitatea aurreko egunekoa baino txikiagoa izango da. Hegoaldeko haizea ibiliko da, goizean iparraldetik finkatuko da eta arratsaldean zakartu egingo da, batez ere Araban. Temperatura maksimoek antzera jarraituko dute. Kaixo, esan bezala gaur Laura Apeztegiarekin egongo gara, La Vuelta al Mundo en 80 Vidas proiektua aurkeztuko diguna. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi, hemen, zueri gure gauza kontatzeko asmoakin. Primeran. Bueno, kontatu iguzu zer da La Vuelta al Mundo en 80 Vidas proiektua? Hori proiektu horrek atal diferentiak ditu. Dokumental bat sortu dugu horren arira. Webgune bat ere sortu da. Sare sozialetan informazioa banatu da,
egoitzetan ditugun profesionalei zuzendutako formakuntza saioak egin dira, espezializatuak, pixka bat beraien beharrei zuzenduak. Herritarrei ere pixka bat sensibilizazio kanpaina eginda eta informazioa zabaldu zaie, eta Lares Nafarroako zentroetan zigiluak banatu ditugu, pixka bat zaintza arloko lan hortan omendu edo pixka bat premiatzeko edo saritzeko hori ere eginda. Pixka bat atal guzi horik landu dira. Hortarako pixka bat buelta eman zitzaion zaintza mundu hori nola egiten dugun, zainketak modu diferente batin egiten altzirela pentsatzen ari gara urtetan, eta residentzitan, egoitzetan dauden personek ze bizimodu eramaten duten, ze beharrak dituzten ikusi, eta beraiekin elkarrizketak egin, eta bertan dauden zaintzaileak ere ikusi nola lan egiten duten, beraien lan hori omentzea ere helburu da proiektu honen aferetako bat, eta hori atal horik denak bideratu ditugu eta proiektua martxan jarri da. Eta noiz sortu zen, eta zergatik, nola izan zen? Bai, urteak ditugu zaintza hori aldatzeko bertze moduak bazirela ikusi duguna, eta humanizazioa, personak behar dituen personalizazioa lantzea beharrezkoa ikusten genuen, eta orain dela 2 urte proiektu honen ideiak eta pentsatzen hasi ginen, eta atal horitan dentan bideratzea pentsatu zen, eta Innova Sozial diru laguntza bat eskatu, eta eman zutenean martxan jartzea konsegitu zen. Eta ze behar ikusten zenituzten hasieran? Hasierakoak eta oraingo beharrak berdinak iruditzen zaizkigu. Ikusten dugu guk zaintzen dugun persona hori hor erdian jarri behar dugula, eta bere bueltan gauden personak, zaintzaileak, bere proiektu hori nola bideratu, lantzeko lehenbizi bera ezagutu behar dugula, ze bizitza eraman duen ikusi, orain ze kezka ditun, ze beharrak ditun, eta aurrera begira ere zer beharko luken, eta hori dena kontutan hartuz eguneroko zaintza hori martxan jarri. Orduan, hori dena ikusita pixka bat errandako atal horik martxan jarri dira, dokumentala, webgunea, gauzorik denak. Eta helburuen aldetik izango litzateke fizikalitatea hobetzea? Bai, ulertzen dugu personalizazio hori martxan jartzen baldin badugu, gure gana etortzen den persona hori ezagutzen saiatzen bagera, eta bere behar horik denak berari zuzenduak baldin badire, bere kalitatea ere, bizi kalitatea hobetuko dela, berak erabakiko du zer nahi duen eta zer ez du nahi, eta horrekin enteintzen dugu bere bizimodua alden hobekiena eramaten alduela. Eta, sorrera buruz hitz egin dugu, baina nola izan da 2 urte hauetan prozesua edo egin dira? Bai, lehenbizik urtean pixka bat ideiak biltzen ibili gara, modu batera edo bertzera nola egin, eta egoitzetan parte hartu nahi zuten personekin solastu, elkarrizketak egin, bere historia kontatu, egoitzetan lan egiten duten zaintzaileen ikuspuntua ere ikusi, nola lan egiten duten, eta aurten hori dokumental hori osatu da, webgune bat sortu da, eta gainerako gauzak ere martxan jadirira, formakuntza saioak eta gainerako denak ere martxan jarri dire. Eta ze formakuntza izan duzu ardatz prozesu honetan? Aurten adibidez, oain ekainan hasieran formakuntza saio bat izan genuen, Xabier
Xabier Azkoitiak eman zigun, kompetentzia profesionalei buruz, kompetentzia bigunak, hau da, eguneroko lan hortan zaintzeko eta laguntzeko tresnak ikasten ibili gara. Aurtengo hontan talde teknikoei zuzendua izan da formakuntza hori, orain ekaineko formakuntza hau, erizainak, fisioak, terapeuta okupazionalak, gizarte langileak, psikologoak, eta uda pasata gero seguruenik zaintzailei zuzenduko zaio pixka bat eguneroko lan hortan beti errexago edo bertze modu batera lan egiteko beti ikaste hori ongi heldu dela iruditzen zaigulako. Da zuek, nola eslazionatzen zineten aurretik egoitza hauekin eta ze formakuntza zenuten aurretik? Eredu hau martxan urteak dira, martxan jarri genula, horren aurretik gehienetan pentsatzen dut egoitzetako atentzioa zela denentzat berdina hau dago eta denentzat berdina hau da eta listo, baina orain bai saiatzen zara sartzen diren momentutik pixka bat beraian lehenakoko bizitza ikastea, zer gustatzen zaion, zer ez zaien gustatzen, ze kezka dituzten, zertan lagun diezaioko egun, eta hori denak kontutan hartuta bertze modu batera bakoitzak behar dituen behar horik betetzen saiatu. Eta nola hobetu daiteke hemendik aurrera haien bizi kalitatea? Bueno, nik pentsatzen dut hori kultura hori erakusten saiatu behar dugula, naiz egoitzetan, egoitzetik kanpo kultura aldaketa hori behar dugula, ez sartu egoitza batin sartzen naiz eta han denantzat gauz berdina da, saiatu aldenainen bakoitzan gustu horik edo behar horik betetzen aldirela, behinpin saiatu edo ikusi hau horrela egiten alda, edo pixka bat persona bakoitza partikularra dela eta hori kontutan hartu behar dela beti. Horrekin nik uste hori dela aurrerako zaintzetako pixka bat eredua martxan jarri behar duguna bai. Eta gaur egun nola da haien egunerokotasuna? Gaur egun hortan gaude lanean ari garenak horrela saiatzen gara, lanera zaintzaile berriak etortzen direnean esplikatzen saiatzen gara, pixka bat modu hori saiatu behar dugula, egunerokotasun hortan, etortzen diren senitarteko goiliar guziei ere hori azaltzen zaio eta saiatzen gara pixka bat hortan ibiltzea. Formakuntza nik uste garrantzitsua dela eta hortan ari gara. Urtetan badugu formakuntza egiten duguna, pixka bat mundu hortako profesionalekin aritu gara heriotzan inguruko formazioak egiten, akonpainamendua, aurtengoa hori konpetentzia horik zein diren eta nola ibiltzen alditugun eguneroko zainketa horik emateko, pixka bat hori dena lantzen segitu beharko dugu. Eta uste duzu orokorrean jendea honen inguruan kontzientzia daukala? Oraindik jendeari gustatzen zaio. Egoitzetara etortzen zaizkigun adinduak oraindik agian lehenagoko idea hori dute eta han bizitzen ari diren aina ikusten dute personalizazio hori egiten saiatzen garela, familiekin ere erlazio estugua dago eta poliki-poliki. Oraindik ez dago orokorrin zabaldua, baina bai hortan gaude, nik uste gero eta gehiago. Horretaz egin dire kanpora ere sensibilizazio saio batzuk ere egin dire, webgune hori sortu da eta dokumental hori ere hor dago pixko bat egoitzetan eta egoitzetik kanpo ere ikusteko nola den lan hori eta nola lan egiten alden.
Eta urtero, Lares Nafarroa jardunaldi bat ospatzen du, eta Bai. aurten ekainaren 5 eta 6 ospatu da. Bai, ezta? bai. Eta, bueno, kontatu ezakezu pixka bat horren inguruan. Bai, aurten erran bezala Xabier Azkoitia etorri da. Xabier Azkoitia Madrilgo Humanizazio Zentroko langile bat da, zainketa paliatibotan lanean ibiltzen da, han dauden laguntzen, senitartekoak, formakuntzak egiten ditu, bakardadeko taldean buru da, esperientzia zabala du, eta honek esplikatu diguna aurten kompetentziei buruz izan da, kompetentzie bigunak, kompetentzi profesionalak, nola tresnak eduki gure eguneroko lanostarako ze tresnak edukitzen alditugun. Formakuntza hori normalean Iruñan eta Tuteran egiten dugu. Iruñan leku berexiak hartzen dire, kondestablen eginda, katedralean ere egin zen orain dela urte batzuk, eta aurtengoan Nafarroko artxibo eraikuntzan eginda. Hori, pixka bat, Lares Nafarroan gauden zentro guztiek parte hartzeko aukera izateko, hori bi lekutan banatzen da, bi egun diferentetan. Eta ze gai konkretuak landu ziren? Aurten hori, erranduten hori, pixka bat nola lagundu, kompetentzia horik lantaldean nola egin, sufrimendua zer den, sufrimendua ikusi nondik heldu den, zer sortzen duen, eta ez arazo bat bezala hartu, baizik eta hori dena ikasten badugu, seguruenik zainketa, kalitatezko zainketa bat emanen dugu, hori dena kontutan hartzen baldin baditugu, sufrimentu arazo bat bezala ikusten badugu, oztopo bat bezala iruditzen zaigu. Eta hori azaltzen zigun Xabierrek. Eta zein izan da honen balorazio orokorra? Orokorrean ikuste positiboa, interesgarria izan dela, eta hori dela eta segurazki udata gero, uda pasata gero gizortako formakuntza bat antolatuko da, baina zaintzailei zuzendua. Bai. Eta honen ondorioz zerbait aldatuko duzu zuen prozesuan edo? Bai, aldatzen ari gara azkeneko urtetan aldatzen ari gara, baina beti ikasten joan behar duzu, eta ikasten duzun hori pixka bat martxan jarri, formakuntza hauetan ere bertze lankidekin juntatzen zara, eta beti iritziak eta moduak solasten dituzu, eta gauz horik denak pentsatu eta martxan jartzea saiatu gure egoitzetan. Baita ere, Lares zigiluak banatzen dira, Bai. Eta, zer dira hauek eta zergatik ematen dira? Lares zigiluak, pixka bat, Lares zentruetan zainketa saritu nahi dute, zainketa hortan batzutan loturak ibiltzen dire, eta lotura horien erabileraren arabera, zigilu batzuk sortu dire. Zigilu urdina duen zentruak urte bat baino gehiago ditu loturak jarri gabe, zigilu berdia duen zentruak urte bat baino gutxiago loturarik erabili gabe, zigilu horia berriz loturakin dago, baino murrizten ari den zentrua da, eta errekonozimentu gorria berriz da sensibilizazioa, formakuntza egiten nahi den zentrua, eta aurrera pausoak eman nahi ditunak lotura horik kentzeko, zertaz hori oraindikan zenbait lekutan loturak erabiltzen dire, eta ahal bada denak kentzen saiatu nahiko genuke. Gero ere, atentzioa ditu zitzaiztan, Xabierren hitz batzuk, sufrimendua misterio bat da eta ez arazo bat. Zer esan nahi du? Hori, komentatzen genuna, sufrimendua, persona bat sufritzen ikusten dugunin, askotan zaila egiten zaigu laguntzea, edo hortarako berak erraiten zaigun interesgarria da, sufrimendu hori ikastea zer sortzen duen, nondik heldu den,
eta horik ezagututa seguruenik laguntzeko modua izanen dugu bertzaldetik arazo bat bertzela ikusten baldin badugu, seguraski ez dugu lagunduko eta agian ere sufrimentua handitu eginen zaio persona horrei. Orduan, pixko bat hori erran naizun, bai, hori komentatu zigun saio hortan, bai. Bueno, Laura, eta ja bukatzeko, zagit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait aztu zaigun. Eskerrak eman proiektu hau martxan jartzea posible egin duten erakunde guziei, persona guziei, egoitzetan lanean dauden zaintzaile eta gainerako profesionalak, eta egoitzetik kanpo hortan ari direnak, eta guri laguntzen diguten guziei eskerrak, eta segi dezagun horrela lan egiten. Bueno, mi esker zuri ere gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen proiektua aurkezteagatik. Mi esker zuei, bai. Bueno, ondo segi. Bai, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.